Ze amona, armarioa txukuntzen, laguntzerik nahi? Bagenian, pentsuzaku zar bat euria itezunen da soroa joteko eta aretxen bila inauk. Pentsuzaku bat? Baina, zertarako behar dezu bazuk guain pentsuzaku bat? Inauteri gainen dizkia, umot eta prestatzen hasi beharra zeok? Jesus, amona, baino, pentsuzakuz mozorrotu behar aldezu ba. Gaur egun, hoi baino mozorro hobe lortzen ez da oso zaila, Beida, guk adibidez aurten ja erabakita daukeu. Erizain sexiz. Gainea, koreografia ere prestatuta daukeu, gutxi gora, hola. Eta gainea, Amazonetik erosi deu, eta 24 ordutan etxeraino ekartzen dizuet. Punta-puntako teknologia. Ze Amazona ez da ze kristo. Nik lizartzako inauteritako behar diatzakue. Baina, nola? Lizartzan ere inauteriak egiten dituzte? Ze izango da urruna? Lizartzako babarrunan kofradia? Lizartzako txotxongiloak? Rio de Janeiron kopiatzea tira. Baina ondoko herrian... Isildu haimote. Bilaitzak mahonezko galtza batzuk eta etorri hainekin. Inauterik zer dien erakutsi behar diata. Venga. Baina amona saskia, aztu intzaizu.
amona, pila gustatu zaite. Ze koordinazioa, ze beso mugimendu, ze indarra. Auskalo hauek noiz hasi zien koreografia oi dena prestatzen. Motel, itani jaio aurretik, iteizkien lizartzan dantza hoik. Gerra garaien galdu bazian, 50ko hamarkadan dantzak berreskuratu, eta 80kon berriz hasituen inauterik ospatzen. Ta gaur egun Tolosakok baino bi aste lehenago ospatzeizkie, ta guek alderero egunen haik dantzak iteizkie. Inauteri politxaskoek, baino karo, Tolosatik ateatzez paiz, nekez deskubrituko dek Amerika kolon txiki. Joe, amona, gusto asko jungo nintzekeni lizartza hango inauteritan. Baina hemen kaldererok die. Eta kaldererotan kriston farra egotea hemen, baina kristona, Kaldererok horre ongo jokurren urten Motel. Mundua ez dek Tolosan bukatzen, Ta inauteriare ez. Bai, hoi badakit. DBH bigarren mailan ikasi genuen Euskal Herrian badirela beste inauteri batzuk. Iparraldean, da Nafarroan, baina hoiek urruti xamar gelditze zaizkigu, ez da? Bueno, ordon zeatik ez zaiz gertu gote ikasten. Beira, etxe ondon, lizartzaz gain, amezketan da abaltzisketan de, ospatzeie inauterik. Seguro hango dantzak ikusita, zuen koreografia hoi pixkatu betzeko, idean bat hartze eukiko ekela.
astero, uske biltzen aze festa, inaute iganden etxea taitan, erratzakin garbiketa, txantxoak berriz behar makinekin, dantzatu sendo golpeka, jantzi dotore alaiekin, gozatuaz anemenka, inauterien bikaina data, gora guea baltzizketa. Amezketarrak eguan zea, uste biltzen zekomerik, talaien makilo txigabez, dalan bata iganderi, naizta tolosa izan bedaion, ez da esnatzen ez da netxerik, otzak entzeko anixi gabe, ez da izaten kaferik, herri arteko pikek utzita, ondo pasa inauterik. Buah, mona, pila gustatu zaite, eta uste dut ideia hoi gure mozorroan erabili dezakegula. Makillak hartu, eta beste kuadrillako norbait monja sexiz mozorrotzen baldin bada, makilla hartu eta buti bera jotzeko, Zozoak beleai ipur beltz. Nola esan dezua, mona? Ba, enfermera sexiz ateatze bazeate, zuek merezi ditzezuela makillazok, inoi joka hasi gabe. Amona, hitz horiek senide batengandik aitzea gogorra da, Nik badakit gure mozorroa ez dala punta-puntakoa, baina hortik makilkazo jasotzea ez dakipanik. Senide eta zaila izela, Tolosakin senidetuta dago uztaritzeare inbeharko guake bisita bat. Parajeaitan personaje kolore txuk eta xelebrek ditiztek, eta etzaik zaila ingo mozorro obexio bat aurkitzea. Amona, baina gu ideia bila urrutina amarozko txinota jutegea, Beira, neonak makillazo ematean nahi ezpaek jarriai martxan. Naiz eta herriska gehienek inauteriak antolatu, zenbait lekutan gorteilu konplexuagoak sortzen ziren. Uztaritzen esate baterako, Lapurdiko herri garrantzitsuenetako bat izaki, auzo bakoitzak bere taldea osatzen zuen. Lapurdiko herri honetan, kaskarot eta zanpantzar egunekin ospatzen dira iauteriak. Kaskarot eguna 2 igandez izaten da. Igande iauterian eta horren aurreko igandean. Iauteri hauetako pertsonaiak etxez etxe ibiltzen dira. Diru eskean, jan eta edaten eta etxeetara sartuz. Kaskarotak, ponpierak eta kotilungorriak dira ezagunenak. Aurrak izutzen eta etxekoek emandako eskudirua biltzen ibiltzen direnak. Astearte iauterian berriz, zirtzilak eta inauterietakoak irteten dira. Eta azkenaldian gehituriko abereen dantza eta amaien dantzaz gain, zanpantzar izeneko lastozko panpina handi bat agertzen da gurdi batean uztaritzeko kaleetan barrena. Herri osoan ibili ondoren, epaitu, kondenatu, fusilatu eta erre egiten dute.
Jasta, amona. Nik ja badakit. Uztaritzeko inauterietaz mozorrotuko gea, eta seguru, senidetzan kontu horrekin udaletxeko teknikariei tope gustatuko zaiela, eta karrozan lehiaketan petatu ingo deula. Petatu? Joa, amona, irabazi, gaur egun hola esaten da. Mira, sariri gutxigo beidatuta ondo pasatzek izan beharko likek irekezka. Xuberotarrak artistak dituk hortan. Gazte xuberotarrak ia negu osoa pasatzeie herri-zerri dantzan da festan maskaradan aitzakin. Han inoiz baino bizigozeok tradizio zarra. Maskarada? Hoi zer da, Venezian bezala maskarakin, aurpegi etapatuta. Baina, zui eskolan zeak usteizue. Ikusi eta saikun entenditukoek.
xiberroko maskada gaztia, negean egantero guei hauteria. Antzerki kantu dantza besta berezia, biga talde aurkari aintzina gorriak, eskaldun xiberrotar finak dantzariak, beltzak berriz deitugu kauterua biak, ziekin eta arrotzak jendira geziak. Hemen hasi gitezen bertseta kantatzen, esantza zaharra aurten berritzen, barrikadak herrian, kadian pausatzen, maskada helde beita, jentia alegratzen. Ikusi aldituk saltoik, ballet klasikok dantza oitatik ean omentzian. Ba, saltoak politia zian, baino. Nei gehiena flipatu nauna, kutsipatoak izan die. Buah, que pasada. Kutsiz, eh? Kutsipatoak, amona, kutsipato. Uste dut latinetik datorrela. Kutsi salto egin da, eta pato bata bestean gainera. Hau da, bata bestean gainera salto egitea. Latinetik ez diatu uste, baina, haze hitzak erabiltzaitu zuen gaur egun, ora pro nobis. A ber, Ramona, baina nola pro nobias?
Ez deu ba esan erizain sexi eta monja sexi mozorrotzea gaizki daola, ba ordun pronobiasrez mozorrotzea etzait ondo iruitzen nahi, Ez. Ora pronobis otoitz gue aldedek latinez motel. Baina ikte jakingoek. Ta hitzako bentaja igual, Aizu, ba, pentsatzen jarrita, mozorro hau ideia ona izan liteke kuadrien artean ganberra da batzuk eta egiteko, Ba, xiberotarra ganberrok iruitu bazaizkik, ea altxasuko buruz zesaten duan. Osakanan, Altxasuko herrian, aintzinatik datorren landa giroko inauteria ospatzen da. Gerra garaitik hainbat hamarkadatan desagertuta egon ondoren, herritarrek berreskuratu zuten 80ko hamarkadan, Enrique Zelaiaren ikerketei tiraka. Akerra, sorginak, maskaritak, Juan Tramposoak, Golda, iluntxintan irteten dira kutsu berezi eta basatia duen inauteria osatuz. Baina guztien erdigunean, animalia itxurako piztia beldurgarri batek sortu ohi du izua Altxasuko kaleetan. Minotauro baten antzekoak, ganadu odole zipristinduak, momotxorroak kalera ateratzen dira, haien adar, zintzarri, sarde eta guzti, izpiritu txarrak usatuz, eta beraien dantza dantzatzen dute.
Bueno, ta, ze irutu zaik? Jo, nei mozorroa asko gustatu zaite, baino kontuan izan da gure kuadrillan, 3 antitaurino, vegano bat, da 2 animalista daudela, ez dut uste arrakasta gehiegi izango dunik, Ta gainera, tabernaz taberna ibiltzeko mozorro baldar xamarra irutu zait. Ai, mote, beti berdinen pentsatzen, ai, aizi. Dana dala, Nafarrotik mutu gabe, baseok Tolosakoa bezain ezaguna dan beste inauteri bat. Hoi badakit, Otxandiokoa. Cuando vamos a Otxandiano a pasar el carnaval. Me cago en la mar. Otxandio Nafarron, Otxandio Nafarron, baina egunean behin hortanik zenba galdera asmatzetuk. Egia esan aspaldi hontan ondoa jotan abile, 5 o 6 naiz pasatzen. Baina nik uste kuadrillako trampa iten diatela, ze 2 minutuz gaindi pasatzeu, asmatzen. Geografia pixka gehiago ikasi beharkoek, zeo zein nahi baek, Mote. Otxandio Bizkaian zeok, ni lantze zain inoan. Baina, ze ikusi dute orain lantzek inauteriekin. Ze guain troglodita zatea behar aldeu ba. Baina, inun biziaiz, lantze herria, ultzamakoa. Ume hau. Bai, hor, zortzikoa, lantzeko zortzikoa ez alda. Hoixe ba. Ni udaberri dantza taldean ibili nitzenen, ikasi nun, ez? Hoixe mote. Bai, oidek. Enteatzea ez, noizen behin. Beira, area junda hango giro koloretxuz kutsatu beharko intzake. Ikusikoek, ze politia. Guazen? Ekin batera, Nafarroako ultzama eskualdeko lantzerriska ongiaren eta gaizkiaren arteko norgehiagokan murgiltzen da, landa eremuko beste inauteriak bezala. Kasu honetan, hause dio kondaira herrikoiak. Lantz eta bere inguruetan ibiltzen zen mielotxin bidelapurrak 1000 otxin ostu omen zituen, garaibateko 1000 txampon nafar. Lantzeko herritarrek irudikatzen dituzten txatxo koloretsuek bidelapurra harrapatzen dute eta kale jiran erakusten. Bitartean, ziripot ibili ezinik doa balantzaka, eta zaldiko bihurria bere aurka oldartzen da etengabe. Txatxoek ziripot defendatzen dute eta zaldiko harrapatu, eta arotzek ferratu egiten dute gero. Festaren amaieran, astearte iluna barrean, mielotxin, epaitu, hil eta erre egiten dute. Orduan bukatzen da festa, zortzikoa dantzatuz eta espiritu txarrak herritik kanporatuz.
Jo, amona. Eskerrik asko benetan bidaia zoragarri honegatik, Eta hain altxor politau erakusteagatik. Ta ikustarazteagatik, monja eta erizain sexy eta bakero eta mexikarren mozorrotatik arago, badagola beste inauteri bat. Ta guain viaje arrau, kantuz bukatuko jau. Pastoraletan da maskaradetan bezalaxe. Gora inauteria! Nola da?